Gizaki maitiak, lurra naiz, zuen etxea, lehen gida, bizitzaren laguna, gutun hau gure historian mugarri izateko da, bai nire historio zuena da, horregatik gu salbatzeko mesede bat eskatu behar dizuet. Nik eskainitako basoak, ibaiak, itsasoak nire arnasa eta bihotza dira. Zuen alboan beti egon naiz isilik eta zuek zaintzen maitasun osoz. Baina uler nazazue, nekatuta nago, minez beteta, nire basoak isilduak daude, ur gardenak, plastikoz beteta, eta zeruak artean eutsi egiten da. Nire animaliak desagertzen ari dira, eta nik ezin dut gehiago isilik iraun. Oihu egiten dut zuentzat, zuen bihotzeraino iristeko, zaindu nazazue, ez dut supereriorik behar. Ez ditut miraririk nahi, benetan behar dudana zuen arreta, maitasuna eta kintza txikiak dira. Mesedez eskatzen dizuet fauna eta flora zaindu, hondakinak birziklatu, ohitura jasangarriak izan, ahal den neurria oinez edo bizikleta zibili. Egunero egindako ekintzek nire bihotza eta upaka aritzea eragiten dute. Oraindik garaiz gaude, ez itxaron gehiago, egoera larria baita. Bihotzez eta maitasunez egindako urrats txikiak nire etorkizuna alda daitezke. Hitz hauek maite zaituztedalako idazten dizkizuet, bihotz-bihotzez Ama Lurra.